Esperientzia polita izan dela, hain zuzen, olako, danbadan bertan, kokatu ahal izateko eta momentu politiko honetan Euskal Estatuaren beharra, ez? Guk gehien bat hori transmititu nahi izan dugu, hain zuzen, arrazoi asko dagoela Euskal Estatua eskatuaren aldeko lanean ibiltzeko, independentista izateko, gaur egungo Euskal Herria, arrazoiak izan daitezke, bai nortasunaren aldetikoak, bai... historikoak, edozein arrazoi jarri egiteke mai gainean independentismoa arrazoitzeko, baino guk esango genuke momentu honetan independentista garela Euskal Herriak beharra duelako. Independentziak baino ez dituela tresna nahikoak ematen Euskal Herriak bizi duen emergentzia egoerari erantzuteko. Emergentzia ekonomiko, politiko, soziala eta inkluso demokratikoa bake eta normalizazio prozesuaren testu inguruan. Independentzia behar dugu eta nik uste dut hori dela mezu nagusia, bestelako zilegitasunak badauzkago ere. Eta horrekin batera oso garbi edukitzea, independentzia bezalako proiektu politiko bat irabazten dela bakar-bakarrik gehiengo zabalen sostengutik. Independentzia proiektu politikoa da eta babes zabalak behar ditu egikaritzeko, errealitate izateko eta noizbait Euskal Herri independentea ezagutu dezagun. Bildu garenok garela independentista konbentzimenduz eta segurazki sentimenduz eta ikusgarria da, hainbeste jende eta hainbeste gazte independentista ikustea, antolatzen, estabilatzen eta mugitzen, ez? Nik uste dut oso positiboa dela eta aritu garena hitzaldian eta nik uste dut orain horretan aritu behar garela da nola lortzen dugun ez soilik gaur egun independentistak garenok gure burua antolatzea, baizik eta nola lortzen dugun plazara atera eta independentziaren aldeko gehiengoak lortzea, ez? Eta nik uste dut hor gazteriak badaukala izugarrizko papera, nik uste dut gazteria izan behar duela hor motore independentziaren aldeko borroka eta dinamika sozial horretan, borroka ideologiko horretan, gaurkoan horretaz aritu gara mintzaldian, nik uste dut izan dela esperientzia polit bat, baina zalantzarik gabe hori herri-zerri eta auzo-zauzo erakunde ezberdinetan eta baita ere gazte mailan ere hurrengo hilabeteetan landu beharreko afera dela, ez?